Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi, Getxotik, Getxon gara, klasiko bat dugu Getxo traineru denboraldian, bai Euskotren Ligan, 10. edizioa da aurtengoa, eta baita ere gizonezkoen lehiari dagokionez, gizonezkoentzat 40. edizioa izango dugu gaur hemen jokoan. Oso zenbaki handia, zenbaki borobila eta bere nortasuna duena gainera arraunketaren historian. Eta nortasun berezikoa da baita ere, gaurko estropada eremua iragarrita genuen, olatu handi xamarrak izango genituela, metrotik gorakoak ditugu, garbi, hor, kanpokaldean dugun buia berezia, Anteia buiak, horrek adierazten digu 1,3ko bataz bestekoa duela azken 5 minututan, orain dela ordu erdi metrotik beherakoa zen, eta seguruenik, Ibon Gaztañazpi adituak emango digu horren berri, baina ematen du marearen aldaketekin eta badugula mugimentua. Eta iragarrita ez zegoena zen, 20 kilometro inguruko haize boladak izango genituela, eta horiek ere izan ditugu. Orain, momentu hontan behar bada ez, baina izan ditugu. Beraz, estropada mamitsu bat izango da zalantzarik gabe gaurkoa. Eta segundu bat galdu gabe, ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, arratsalde on. Baita zuri ere, Mikel. Bueno, esan dugu zenbaki borobilak 10 emakumeentzat, 10 edizio, gizonezkoentzat, 40garrena, eta oso estropada interesgarria, batik bat oraindik denok gogoan dugulako, aurreko asteburuan hori jon ikusi genuen ohorezko txanda eder hura, bai gizonetan eta baita emakumeetan ere. Hori da, pasa den asteburuan estropada harrigarriak oso parekatuak ikusi genituen, eta nik gaur lehenbizikotik esango dut, eta busti egingo naiz, ez zait iruditzen asteburu honetan estropada parekatuak ikusiko ditugunik. Zergatik besteak beste pasa den astean ur hilak ziren, korronte gutxiago egunak, eta gaur berriz, badakigu eklipsea eta nola izan den, ilargi betea izan dugu, urak bizitzen ari dira, eta urak oraintxe emango du buelta. Eta zuk esandakoaren harira, iruditzen zait hemendik aurrera, baldintzak berez nahiko gogorrak, dabiltza metro terdiko olatuak, ondoko itsasoa indartsu dabil, eta orain gainera, ustekabean edo haizera uste baino indartsuago, eta beste aldetik, ekialdetik jarri da, eta alde horretatik uste dut, estropada oso interesgarria jarriko zaigula. Eta begira bestela, kanpoko aldean, hor nola dauden? Hau lantza tokia da, gainera, hemen popare garbi-garbiko egunak, izaten dira, eta bestetik, estropa eremu guztietan izaten dira, kale batzuk, inor nahi ez dituenak, hemen lehenbizikoa da, eta hori ere, aintzat hartu beharko dugu Haizea guztiok. esan dugu, 17 kilometroko abiadurarekin, eta metrotik gora, periodoa 8,6koa, hau ematen du mamitsua datorkigula. Hori da, eta hori orain, eta marea aldaketa, oraintxe 6:05 minutuan, izango da, eta normalena da, ura beherantz hasten denean zerabekin, korronteabekin, olatua arrotzea, eta berez, hau lantza giroko tokia izanik, are eta lantza giroagoko olatua jartzea. Ederki, Sara Gandara lankidea ere agurtu behar dugu, protagonistekin, iritzi sorta bilduta etorri zaigu Sara. Nola aurkitu dituzu gure emakume eta gizonak? Arratsaldeon. Arratsaldeon, Mikel, Ibon, ikusentzule, nola aurkitu ditudan pixka bat kezkatuta egia esan, baina gogotsu gaurko estropada egunari ekiteko eta ahal dela, emaitza on bat lortzeko, geroxeago entzungo ditugu euren iritziak. Esan behar da, estropada hau klasiko bat dela eta hori nabaria dela jende asko gerturatu da, ez bakarrik arratsaldeko estropada ikustera, izan ere goizean KE bi ligako estropada jokatu da hemen, Camargo nagusitu da, goizean ere KE bat ligakoa jokatu da Lekeition eta bertan bertoko trainerua nagusitu da, lekitxarra. Baldintza meteorologikoak aipatzen hasita, esan behar dugu orain laster 6etan eta 6etatik bihar gauerdira arte Euskalmetek abisu horia ezarriko duela, olatuengatik izan ere metro eta erdi eta 2 metro artekoak, edukiko ditugu, eta beraz arraunlariek gogotik saiatu beharko dute gaur emaitza on bat lortzeko. Hemen lehendabiziko kalea ez du inork nahi, geroxeago ere galdetuko diegu ordezkariei ea ze iritzi duten horren inguruan. Arraunlariak dagoeneko uretan daude prest eta beti bezala, protagonisten hitzak ere ekarriko ditugu estropadan zehar eta bai bukatutakoan, Mikel. Ederki ba, eta goazen, emakumeak prest direnez, lehenik eta behingoz, errepasotxo bat emango diogu emakumeen, sailkapenari. 8 estropada jokatu dira, gaurkoa 9garrena da, aurtengo Euskotren Ligan, gogoratu guztira 14 izango direla, eta den denak San Juanek irabazi ditu, 32 puntu ditu, bigarren Orio da, 24 punturekin, Donostia Arraun Lagunakek 13, Hondarribiak 11. Behekaldean, azken asteburuan, Arraun Lagunak Hondarribiri aurre hartzeko gai izan da, gogoratu, laugarrenak Playoffean mantendu beharko duela hurrengo denboraldiari begira Euskotren Ligan jokatu ahal izateko txartel hori, eta bai Galiziako ligatik eta baita ere sortu berria den ETE ligatik, emakumeen traineruen elkarteek antolatutako ligatik, hortik etorriko direla baita ere aurkariak, eta playoffean hemengo laugarrenak postua defendatu beharko duela. Bueno, eta kale zozketak ekarri diguna da, lehen kalea Hondarribiarrentzat, bigarrenetik liderra San Juan, hirugarrenetik Orio eta laugarrenetik Donostia Arraun Lagunak. Beraz, indartsuenak estropada eremuaren erdikaldetik doaz, eta bi ertzetatik, playoffa saihesteko buruka hortan ditugunak, Ibon. Hori da, bi puntuan daude Hondarribia eta Arraun Lagunak, eta orain arte esandakoaz gain, aipatuko nuke, Mikel, asteartean Euskadiko txapelketa izango dugula. Noski. Eta zalantzarik gabe, orain uretan dauden arraunlari eta entrenatzaileek, orain besterik ez daukate buruan, gaurko estropada, baina asteburu hau alde horretatik ere planteamentua egiterakoan entrenatzaile guztiek aintzat hartzen duten aldagaia da hori. Oso berezia, helburu garrantzitsua baita. Liga nola dagoen, adibidez, bai emakumezkoetan eta bai gizonezkoetan liderrek duten abantaila ikusita, argi dago bandera garrantzitsuen bila joango direla beste arraun elkarteak, eta noski Euskadiko txapelketa diru aldetik ez, baina ospe aldetik eta nortasun aldetik, oso estropada berezia da. Eta hori aipatuta, esan dezagun, Donostia Arraun Lagunak, ez dela izango Euskadiko txapelketan, eta emakumeen lehian, hutsune batzuk eta kanpoko arraunlari batzuk ere badirelako arraun elkarte batzutan, eta toki guztietan ez delako jaieguna, Bizkaian eta Gipuzkoan bai, baina beste toki batzutan ez. Beraz, datu hori emanda, hementxe ditugu San Juan eta Orio jadanik branka aurretik, sartu nahian, eta 2 segunduko atzerapenarekin Hondarribia eta Donostia Arraun Lagunak. Hondarribiak bi aldaketa egin ditu, pasa den igandean Orion, Cortesek, ontziratu zuen 14koarekin alderatuta, biak estriborrean Nerea Lopez eta Nerea Ibañez arraunean gaur, inork nahi ez duen kaletik. Begira, gaur, eztainak aurten estropada asko ikusten ari gara itsasoan, gehiegitan ez, gaurko giroarekin, eta hor, eztaina txikia eta gainean tapakia. Eta lehenbiziko kale honek, arratsalde osoan zehar esango dugu, hemen horma bat bada, eta hemen errepunpa, errebote handia izango dute arraunlariek. San Juan estropadaren buruan, Anartz Gereñoren taldeak hartu du jadanik errentatxoa, txikia Oriorekin, handiagoa, Hondarribi eta Arraun Lagunakekin kontuak eginda, eta hor dugu berriro, Ibon, bere ohiko tostan, Ane Pescador. Hori da, pasa den astean, lehorrean geratu zen, hor lesio bat tarteko, hanketik jarri du, beti bezala Anartz Gereñok, Laura Koldarasena bosgarren tostara eraman da, hark ordezkatu zuen Pescador, eta Andrea Ubiña berriro ere laugarren tostan, eta egia esan, Galiziarra aurten dezentetan ikusten ari gara. Baborra errepikatu egin du Gereño entrenatzailea. Estibaliz Gezala bere neskak animatuz, eta hemen oriotarrak, Xanti Zabaleta prestatzaile, Nadet Agirre patroilanetan, eta Orio gaur ere burrukarako dugula, Ibon. Hori da, pasa den astean hortxe ia ikutu zuten bandera, Xantik bi aldaketa egin ditu, Maialen Aizpuru eta Izaro Etxaniz hartu, eta gero, Zabaleta zalea da, Nerea Badiola eta Uda Neoiosek esate baterako tostak trukatu dituzte, beti ere, azkeneko boladan hortxe dabiltza, gero eta hurbilago, gero eta hurbilago, ea eguna noiz ailatuko. Segundu bat, orain artean, orain, bira ere igo da une batez, San Juandarren, errenta. Estropada eremuaren erdikaldetik, San Juan eta Orio, eta laugarren kaletik Ibon Donostia Arraun Laguna. Aldaketa bakarra egin da. Uxue Molina sartu da hirugarren tosta baborrean, eta Xuan Euribarrena, hirugarrengotik laugarrengora, mugitu du entrenatzaileak, hori ere ohiko entrenamendu, ohiko mugimendua izaten da. Burruka latza ikusten dugu, orain artean, ia 3 minutuko lanean, Hondarribi eta Arraun Lagunaken artean, asko dago jokoan, gogoratu, hirugarrenak, postuari eutsi egingo diola datorren denboraldiari begira, baina laugarrenak hori nolabait, berriz konfirmatu beharko duela playoffean. Eta San Juan eta Orioren arteko burruka estua. Eta zein ondo ikusten den, irudi honetan, ondoko itsasoa olatu txikiak ez, nola sartzen den, eh? Ondoko itsasoa, ipar-mendebaldetik, Mendebaldetik. nolabait ere Zierbana Zierbena aldetik, hori da, kanpoko Castro aldetik. Hori da, hori da. Ondoko itsasoa da hori, gero askotan haize olatuak beste aldetik jotzen du eta hor indarrak nahastu egiten dira. Bueno, ba, protagonista bat ekarriko dugu orain, hondarribitarren patroia hain zuzen ere, Estibaliz Gezala. Bai, hori da, hasieran gu hasi ginen aurretik, 2 puntuko abantaila izan dugu, eta oraintxe bertan, ba, beraiek daukate 2 puntuko abantaila hori, baina bueno, gure burruka berdina izango da, azken postu hori ekiditen saiatuko gera, eta gaur berriro, ba, animo guztiakin ateko gera. Hombre, egia esan, aste honetan, ba, oso gustora entrenatu dugu, hori badakigu beti daudela aste egokiagoak eta aste ez dakit, ba, kaxkarragoak, eta aste hau oso ona izan da, orduan, ba, erresa da batek etxean bakarrik, ba, bera, ba, bere emaitzak ikustea eta konten egotea, orain onduan jarriko gera berriro Arraun Orio eta San Juanekin, eta ia noraino iristen geren. Ba, bueno, saiatuko gera beti bezala, ahal dugun onena egiten, kontua da iristen dela asteburua eta badagoela itsaso zakarra astean zehar, ez da itsaso bera izaten, olatuak izan ditugu aste honetan, baina ez holako olatua diferentzia. Eta bueno, pues saiatuko gera blokea ahalik eta gehiena mantentzen eta horrekin aurrera egiten. Egi galanta, eh? Oso interesgarria. Estibalizek esandakoa, bai. Oso interesgarria hausnarketa. Nola prestatu holako itsasoan estropada, holako itsasorik etortzen ez bada. Hori gertatzen da. Bueno, 2-3 segundu San Juan eta Orioren artean, lan erditara hurbiltzen ari dira, baliza 170 metrotara ikusten duzu goian datua, haizea ere esan dugu, espero genuen mailatik pitin bat gora, lehen, ekialdeko ikutuarekin ematen du orain, iparra edo nagusitzen ari dela, baina oraintxe bertan ikusten duzue 20 hogei kilometroko abiadura. Eta bolada gogorrak. Eta pasa den astean Orion, San Juan lehenbiziko kaletik, Orio laugarrengotik, gaur elkarren gainean, Alegia, bueno, askotan, kaleen artean ezberdintasunak baldin badira, bueno, estropada eremuan ertzetan izaten dira batez ere, gaur elkarren ondoan, horra Irati Larrañaga. Segundo pare bateko errenta markatzen digu G P S-ak, ea maniobra eta ea nola irtetzen diren hortik. 5:43 San Juanentzat, Oriok bi terdi gehiago. 5:46. Ondoko itsasoa dago hor, eh? Bai, bai. Ondoko olatua dago hori. Ikusten da, maniobra bera egiteko ere zailtasun gehiago. Bai, nola bultzatzen duen trainerua bere oso begira orain, arraun. Ondoko itsasoa nabarmen, nabarmen. 5:55 Donostia Arraun Lagunakentzat, 5:56 Hondarribiarentzat, eta orain jadanik bigarren luzean San Juanek hori 3. Bira jaitsi da orain, eta asmatu egin behar da orain. Bai, Orain jauna. poparian, 2 segundu gaurko itsasoarekin huskeri bada, Ibon. Hori da, nora jo orain, eh? Ikusten dugun bezala, olatuak ipar mendebaldetik, haizea zuzen edo ipar eki ikutuarekin barkatu, orain erabakiak hartu behar dituzte. Txandako lehendabiziko protagonistarekin hitz egingo dugu, Ana Susperregi Hondarribia, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Beno, lehendabiziko kalea tokatu zaizue, inorrek nahi ez zuena, ez da? Bueno, arrauna horrela da, lehenengo kalea atera da, eta bueno, ba, hori tokatu zaigu. Estibaliz entzun berri dugu eta oso animoso dago azken, txanpari ekiteko, egia esan, nahiz eta 2 puntu betik joan gu arraunari dagokion. Bai, bueno, gu animoakin gaude, ez? Gaur ere bai hortxe gaude, ez? Orain 3 ziaboga eta gero 3 segundora. Eta, bueno, ilusioekin gaude eta ikusiko dugu, ez? Zer gertatzen den, oraindik estropadak geratzen dire eta animoakin behintzat bai. Eta zer eskainiko digu Hondarribiak azken txanpa honetan? Ba, gure helburua azken txanpa honetan, ba, azkenean da, ba, borroka hortan egotea, ez? Ta, bueno, estropada guztietan gaude arraunekin hor, ta bueno, a ber lortzen dugun hirugarren postu hori, baina ez dago errex, egia esan. Zorte on! Mila esker! Ematen du atzeko burruka hori argixiago dagoela Donostia Arraunen alde, aurrekoa alderantziz, parekatuagoa, Ibon. Hori da, eta begira. Maniobrako diferentziekin datoz orain, ziabogati bueltan, parean, bai San Juan eta baita Orion. Eta hauxe ikusi nahi nuen, eh? Honek esan nahi du guztiak baita Hondarribiak ere, estriborrera jo dutela, ba, haizea hortik sartzen delako, ba, horretik sartzen delako. Ikaragarria izan zen aurreko igandean, bien arteko burruka, eta gaur ere uste dut, horrelakoa izan daitekeela. San Juan aurretik, irten da, balizan Maniobra egin da gero, baina ez du ihes egin, Ibon. Hori da. Eta itsasbeheran, estropada eremua ezberdina izaten da, alegia helmugara zenbait eta gehiago hurreratu, gehiago markatzen du olatuak, baina olaturik bizienak azkeneko 2 minutuan izango dituzte, eh? Bai, eta hodei beltz galantak ere badira, eh? Hor, ontziko irudi horrek ederki adierazi digu. Bueno, 4 segundo oraintxe bertan, olaturen bat aprobetxatu eta tartea pikin bat zabaldu du San Juanek, eta atzetik Arraun Lagunak eta Hondarribiren arteko zuloa ere geroz eta nabarmenagoa. Eta hau azken estropadetan errepikatzen ari da, ematen du, zer esango genuke, talde lan hori edo sendotu egin dutela donostiarrek eta Lugainen ontzi hori hobeto dabilela orain, ez? Hori, aldaketak ere gutxiago egiten ditu donostiarrak hondarribitarrek baino. Azken borroka horri, bide batez, hemen daukat Itziar Eguren, ezin begirik kendu, ez da? Ez, ez da oso interesagarria dago estropada. Eta baita sailkapen nagusia ere, 2 puntutxu zeuen alde momentu honetan, eta badirudi beste puntutxu bat ere sartuko diozuela Hondarribiari, azken txanpa honetan, oso interesgarria. Bai, egia esan lehenengo luzea, tokatu zaigu kale txarra, zikina, eta borroka handien behar da, Hondarribia zen gainetik kendu, eta bueno, bueltakoan nik uste ja, pulamentu pixka bat egin hasi geala neskak, eta ikustea tartea eta diogula, guain ikuste eta 10 segundoko tartea diogu, orduan bueno, hobeto, puntu bat gehiago, eta ondo. Eta azken tokia saihestera. Hoi da kontua, aurten egia esan, Euskotren Liga aldatu egin da, eta bueno, beste emozio puntu bat emate dio ongi dagola, eta dena lehiatzea gatoz, eta hortan gaude. Zorterik onena, Itziar. Bale, mila esker. Eta ikusten dugu orain patroiek norabidea aldatu egin dutela, orain olatuarekin garbi, haizea garrantzitsuagoa antzemango zuten kanpokalde horretan, eta orain denak datoz, estropada eremuaren erdikaldera, eta seguruenik lehenengoan edo gehienez bigarrengoan bukatzera, ez? Hori da, han kanpokaldean haizeak ipar ekialdeko ikutua dauka, beraz, bueno, haizearen indarra aprobetxatu, eta estriborrera jo dute, eta orain hemen, bueno, kostaldeak babesa egiten dio, eta nahiago izan dute, zera aprobetxatu, olatu aprobetxatu. Hori bai, San Juan aurretik bai, baina erabat hautsi gabe, traineru bateko errentarekin. 3 segundo une honetan, eh? Bai, 5 urtez jarraian garaipena lortuta, aurtengoa seigarrengoa izango da. Eta baina harrigarrian ari dira, 9 jardunaldi, eta guztietan, Ibon, garaipena. Hor dira batelerak, San Juan, bai, 11 eta 11, San Juandarren denbora. Orio laugarren kaletik, San Juan hirugarrengotik. Hirura. Hirugarren postuan han dator Donostia Arraun Lagunak, Orioren denbora 11 14 87. Oraintxe Arraun Lagunak 18 segunduko atzerapena, San Juan, garailearekin, konparaketa eginda, 11 eta 29 Donostiarren denbora, eta orain Hondarribia, eta ama Guadalupekoa traineruarentzat, 28ko zuloa sartu dio San Juanek, 11 eta 29 Hondarribiarentzat. Horrek esan nahi du Donostiarrak eta Hondarribiarrak azkenean 10 segunduko tartean izan ditugula, eta honek beste puntu bateko errenta emango dio hirugarren postu horretan Lugainen, traineruari, eta zailtasun gehiago izango ditu Hondarribiak falta diren, jardunalditan, egoerari buelta emateko, Ibon. 5 estropadetan 3 puntu jan beharko lizkioke, eta Asko da. kontuan hartuta beti dioguna San Juan eta Oriok 2 edo 3 puska gainetik daudela, ez dirudi bat ere erraza horrek. Zigor, Gaspio, Orio, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Ez dau modurik, San Juani aurre hartzeko. Ba ez, kostatzen ari zaigu, eta ja, ba, bueno, ja bigarrengo postu asko dira, baina bueno, esperantzarekin gaude, gero eta gertu konfirmatzea hor gaudela, eta bueno, ba, hurrengoen izango da. Denboraldia luzea da, ja, sei, ez, bost gelditzen dira, gaurkoa jokatu delako. Ez dakit nola egingo diozuen aurre azken txanpa honi. Bueno, ba, espero dugu oraindik eta hobeto, ez? Mejoran goaz eta espero dugu mejoratzea oraindik eta azkenen ba, aurretik bukatzea, hauxe da gure esperantza. Bueno, ba, zorterik onena, ia lortze dituzuen, eh? Vale, eskerrik asko. Azkenean 4 segundutan utzi dute epaimahaian diferentzia. 11, 10 eta 94 epaimahaiak, bideo finishak eta aztertu eta gero, denbora garailearentzat San Juanentzat, Oriok 11 eta 15 borobil borobilak 4 segundo. Arraun Lagunakek 11 eta 29 eta Hondarribiak 11 eta 29. Azken aldian, diferentzia hau, 4-5 segundo errepikatzen ari da, San Juan eta Orioren artean, eh? San Juanek 9-tik 9 irabazi ditu, alde horretatik, ez dago zalantzarik zein den jaun da jabe, baina Oriok badirudi azken aldian, bueno, 3-4 estropadak kateatu ditu, atzetik oso gertu. Bueno, ba, txandako azken protagonista, irribarre batekin, Aitor Ugarte, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez dau modurik aurtengo San Juan hau gainditzeko, eh? Bueno, eta jarri dadila, beti esaten berdina, baina eta aurrela jarri dadila, ez? Egia da, gertu daudela neskak, baina hori jo geroz eta gaineago dagoela dirudi, baina ez dut asmatzen, eta balantza gure alde jarraitzen du. 8. garaipena, ez da txantxetarako kontua, baina estropada eremu hau ere gustuko daukazu, eh? Bai, esan, jakina da, 6. urtea jarraian irabazten dugula hemen, eta bueno, estropa eremu kuttuna daukagu hau, eta bueno, 6. Zein da helburua aurtengo denboraldiako, akaso danak irabaztea? Bueno, hori igual pixkat handikeria hola esan da badirudi, baina bueno, geroz eta estropak aurrera joan, dijoaztela, eta bueno, ba, izan daiteke helburu bat, izan daiteke helburu bat. Euskadiko txapelketa ere hortxe dago, zen daki. Ba, bueno, azkeneko estropetan ikusiko dugu, benetako helburua dan. Eskerrik asko, zorte on. Eskerrik asko. Ea eztarri hori, errekuperatzen duen Ugarte jauna. Bai. Santiok edo San Ignaziorena. Ematen du. Igual lanean, aizu, Ibon, neskei mezuak ematen da, animatzen da, bate daki. Bueno, hemen dugu ba, beraz, palmaresa San Juanek 6, Galiziak 1, Gipuzkoak 1, Getaria Tolosak 1, Zumaiak 1, San Juandarren nagusitasuna hemen ikaragarria, eta bandera jasotzera doaz, eta bandera hartu eta berehala, edo badugu denbora, lankideok, goazen behar bada estropadako irudirik oraintsuenekin, ontzira igotzen eta oraindikan, minuturen bat beharko dute eta. Ba, hauexek, gaurko estropadak emakumeen lehiak, utzi dizkigun irudirik aipagarrienak, San Juandarrak, nagusi, ontzi bateko errentarekin izan ditugu lehen luzearen amaieran eta bukaeran ere, horrelaxe 4 segunduko tartea lortu dute Orioren aurretik. Irudi ikusgarriak eta lehia benetan, zorrotza, eta berriz ere Pasai Donibaneko batelerak, ligako erreginak nagusi Getxon. Eta hortxe da Nerea Perez patroia, Euskotren eta elastikoak eta saria eta mailotak, CaixaBank eta txapela orain. Hauxe, gaizki ohitzea, Mikel. Hori da. Eta saria ere bai. Eta berehala bandera. Eta datua hori da, 2013tik 2018ra, bata bestearen atzetik, 6 garaipen eder lortu dituztela hemen. Eta ikurriña dotorea hemen, bertako ohiturai jarraitu. Hori da, bandera honen, estropaden beste berezitasuna hori da, ikurriña legeztatu eta Zarautzen uste dut lehenbizikoa izan zela, orduan eman zen lehenbizikoa eta bigarrena Getxon eman zen. Urte bete beranduago 76an Zarautzen, 77an zera, Getxon, ikurriña. Bueno, ba, emakumeen, lehia dotorea ikusi dugu. Hurrengoa, Euskadiko txapelketari begira, biharkoa izango da, Santurtzin, asteartean Euskadiko txapelketa, Espainiako txapelketari buruz zer esango dugu. Araudiaren arabera, emakumeek ere gizonek bezala 3 itsasmina egin beharko lituzketela, eta ematen du ez daudela oso animaturik, eta txapelketa ofiziala izateko 4 izan behar dira gutxienez, estropadarako inskribatuak, inskripzio epea asteazkenean bukatuko da, eta bate daki, baina badakigu bate baino gehiagok ez duela joateko asmorik. Besteak beste, Donostia Arraun Lagunakek ez du parte hartuko Euskadiko txapelketan, beraz ezin joan gero Espainiakora. Eta parte hartu eta puntan ibiliko den bat baino gehiago ere, ba, ez eskotan. Bueno, hausnarketa sakona egin beharko dute, bai emakumeen lehiari dagokionez eta baita ere gizonezkoen lehiari dagokionez. Espainiako txapelketari buelta bat ez, Nolabait hausnarketa oso sakon bat eskatzen duen lehiaketa da. Urtea joan da, urtea etorri. Beti berdin. Beti, istilu artean, gorabehera artean, da zalantza artean jarraitzen dugula. Bueno, arrauna gora eta San Juandarren garaipena, albiste garrantzitsua berriz ere gaur hemen, Abrako uretan. Gora arraunak, zorionak San Zorionak San Juandarrei. Garaipen handia gaur ere, lana egin da, baina garaipena, eta hor da lidertza. Lidertza ikaragarri sendoa, eta jadanik 9 puntuko tartea. 36 San Juanek, Oriok 27, Arraun Lagunakek 15 eta Hondarribiak 12. Ba, iragarkietara goaz jaun andreok, eta babesleentzat eginiko tarte txikiaren ostean, gizonezkoen lehiarekin hasiko gara hemen, Getxotik.